Azken denboraldian asko errepikatu den erabiltzaileei iruzurra egiteko mail bidezko metodo bat ikusi da. Mail hauetan hartzaileari ustezko bideo sexual batekin mehatxatzen zaio, eta bideoa ez publikatzearen ordez dirua eskatzen zaio. Askotan mehatxua sinesgarriagoa egiteko maila gure helbidetik bidaltzen dute, gure datuak lortu dituztela simulatzeko. Edo bestela, eduki sexualeko orriak bisitatzean sisteman malware bat deskargatu dela esaten dute. Noski, bideoa benetan ez da existitzen. Mota honetako iruzurrak jasotzean mehatxaturik ez sentitzeko, aurretik segurtasun neurri batzuk har ditzakegu. Adibidez, ordenagailuaren kamera une oro estalita izatea. Horretarako, pegatina bat nahiko izango da. Bestela, bisitatzen ditugun web orriak HTTPS aurrezkia dutela ziurtatu dezakegu, datuen galera eta lapurreta ekiditeko. Azkenik, erabiltzaile ezezagunen mailak edo espero ez ditugunak ez ireki eta berehala ezabatzea gomendatzen dugu. Mota honetako mezu bat jasotzean, egin behar dugun lehen gauza benetan egia izan daitekeen ziurtatzea da. Aurretik azaldutako aholkuak errespetatu baditugu, ezinezkoa izango da gure bideo intimo bat izatea, eta beraz, jasotako mezuaz ahaztu gaitezke. Aholkuak ez baditugu jarraitu, gure maila benetan apurtuta izan den konprobatu dezakegu. Hori egiteko web orri hau erabiliko dugu. Gure maila segurua dela esaten badu, ez gara kezkatu behar. Aholkuak ez baditugu jarraitu eta gure mailaren datuak lapurtuta izan direla konturatzen bagara, FCSE edo OSIrekin kontaktuan jarri beharko gara, arazoa konpontzen laguntzeko.